arrazoi fundamental dago, gero irakurri komunikatua, baina arrazoi fundamental dago, da lehengurtean, beraien erruz proiektua, aurretik onartuta zegoen proiektua, gero Gasparrek hobeto esplikatu du, baina aurretik onartuta zegoen proiektua atzeratu, beren borondatez, autoemendakin egin behar izan duzuten, eta gainez parlamentari bat Urnietako udaletxe etorri eta erruak esteri eman zigun hori ez ejekutatuarena, hemen udaletxeak hartu zuen iniziatiba bere deklarazio egiteko eta jungilean Gasteizera justu hori azaldu eta diskutitzera, konpromiso batzuk hartu zituen, eta konpromiso horiek, orain egiten ari dena da, konpromiso horiek betetzen. Baina, konpromiso betetze hau egiten ari dira, en todo caso, udaletxeari bide ofizialetik inongo informaziorik eman gabe, eta eretzen ari dira, Alderdi Sozialistaren kanala, informazio eman ahalizateko. Eta, de hecho, gure gaurko prentsaurrekoa horren denunziala da. Eta, kontenidua irakurtzen hasiko gara. Pasadan larunbatean, hilak amaitea, Urnietarrak jakin dugu Osakidetzak Urnietako Osasun Zentroaren lanak egiteko esleipena egin duela. Dirudenez, PSek Osakidetzaren bozeramaile bihurtu da Urnietan. Izan ere, erakunde horrek oraindik ez dio udalari lanen hasiera berri eman eta horri jakinarazi behar eta berari horri jakinarazi behar dio. Galdera, PSek ez altzekien Osakidetzaren obren hasieran atzerako eskatu zela? Hori da udal honetan dagoen azken jakinarazpen ofiziala. Udalari oraindik ez zaio ofizialki jakinarazi obrak noiz hasiko diren. Ez eta ere obraren inguruan espazio publiko okupatu behar izango den ere. Ahoz jakinarazi zaigu funtzionario baten bitez, obrak datorrenaren 24 hasiko direla eta 12 hilabeteko iraupena izango duela, urte bete. Eta ondorenen Osakidetza zentroa ekipatuko duela. Beraz, obrak bukatzea eta martxan jartzea ez da 2011ko urria baino lehen aurre ikusten. Hau da, udala honetuen informazioa. PSek aldizkari ofizialen jartzen duenaz informazioa eman nahi badigu ez dugu behar, guk ere badakigu irakurtzen. Baina gutxienez, ondo irakur ezazuen. Okerregote espero dut eta obren epeak laburtzea, Urnietarrek hori irabaziko bai genuke. Adierazpen horiek, PSren asmoak eurek eragin duten osasun zentroaren esekuzioaren atzerapena gutxitzea da. Udal honen erreakzionari eta parlamentari batzuei esker 2010ko aurrekontuetan zuzentzea lortu zen. Alderdi Sozialistaren gogoz kontra bada ere. Alderdi Sozialistaren gobernuak oraindik ez dio udalaren jabetzakoa zen lokala Eusko Jaurlaritzari eskualdatu. Gogoan Alderdi Sozialistak iaz egin zigun akusazioa, hau da, udalak bere jabetzakoa zen lokalak ez zion Eusko Jaurlaritzari eskualdatu. Eta horregatik ez zirela obrak iaz hasi, oraindik ez du izapidetza bukatu. Hori eraginkortasun sozialista esaten zaio. O sea, el Ejecutivo anterior, con la aprobación de los presupuestos generales de Euskadi, aprobó el plan de inversiones en Osakidetzak, y en ello estaba el nuevo centro de salud de Urnieta, que mejor figuraba en ese presupuesto general de Euskadi. En este plan de obras del 2007 al 2010, es decir, que antes de finalizar el 2010, puesto que figura en los presupuestos del 2009, con un crédito bianual entre el 2009 y el 2010, el centro de salud de Urnieta debería estar a ver finalizado. O sea que este año el centro de salud debería estar finalizado. Lo que no nos parece correcto, y falta la verdad, es el continuo querer ponerse medallas del Partido Socialista, cuando en gracias a ellos, con su boicot político, que fue así, por lo que hoy todavía los urnietarras no acudimos al nuevo centro de salud. Finalmente queremos transmitir un mensaje de optimismo a los urnietarras. El centro de salud, aun con retrasos, a pesar de los socialistas, va a ser una realidad. Ematen du azken honetan, akordoak ez dira ematen hemen, baizik hemendik kanpo. Eta hemen geanak ez gehala enteratzen. Ez duela bateri lan egiten. Esan bat dena da, egin dianak azkenengo 3 urtetan, 3 urtetan, lana guztiak udaletxe honetan, egin diala, maioria, denak akordioz jarrita. Eta hemen, sartu geha, hauteskundetan, eta hemen inorez da, bestia baino gehiago. Hemen lana indeuna da, denak. Bai, opozio jogatu duna,
eta bai, agintean egondiena. Bestela, akordioak eta gauzak ez dira. Eta azkenen honetan bizitzen ari gara prozeso bat, ematen duna, bakar batzuk, bere aginteki, eta ez dute eduki, emedikak ganpon dakate agintea, ematen du, oie bakarrik egin dituztela gauza. Ba ez da egitea. Nire bat bialduta, periodikota, eta ni han garbi jartzen nun gauza nola zeaten, baizik rural proveedia, centro salud, trenbideakua, eta beak esaten zuten dala sozialistak dutelako hori. Ni eman nion behai datu konkretuk eta benetakoak, eta hor demostratu zen ez zala sozialista lana, baizik ere beste guztiek batean egina dagoelako.